Epalagunok ongi torri berrizaren Lasto Txaplen kanala eta orain etorriko gara unitate berriak aztertzera DLC berri honetako unitateak aztertzera, baina unitate berriak armada normala den unitate horiek izitugu ikusiko eta hasiko gara soteko unitateekin. Eta hasiko gara kasu honetan Tegen Hawainekin. Tegen Queen da lider legendario handiena, asti bat da. El liderazgo altua duenean eta furia asesina dauka minen gehiago egiten du eta uretan ondo ibili daiteke. Armaduraz ez dago txarto, liderazgo altua du, abiadura handia pozoia du, nahiko min egiten du, penetrazio indarra dauka eta min asko egiten du, eta unitate normala kenduko diogu dena. Vale, unitate normal moduan 1100 balio du. Aukera ezberdinak ditu gero niveles igotzen duzun bitartean eta bere, mugitzeko unitate berriak ditu. Gelido adardun gelidoa, desgarradaktilo bat, delaterodaktilo bat eta estegodon triceratops bat. Habilitateak bihotz basatia, magia reservak handitzen ditu eta rekarga energetikoa ere handitzen du, magia gutxi zunean erabiltzeko. Gero kondukto arkano, bestearen antzekoa eta 80 segundora erabil daiteke. Eta ni un paso atrás, ingurukoei defentsa eta liderazgoa emateko. Magian, zer daukagu? Kasu honetan piztien magia dauka, badauka forma salvaje de wizard, uneko 25 gehiago armen minari eta gero uneko 30 armadura gehiago 22 segundutan. Banda de muerte, unitaten kontra eraginkorra eta mina egiten doa pizkanaka 7 segundotan. Lanza ambar, min magikoa egiten du, gutxi egiten du, armaduraren kontra oso onda dago eta gainera min asko egiten du eta edozen distantziatan bere eraginkortasuna handia da. Panen azal zulatu ezina, edo penetrazio unitaten unitaten kontra eraginkortasun handia dauka, gehiago 4% gehiago abiadura eta resistentzia fisikoa handiagoa du eta horrekin min gutxiago jasaten du. Gero Amraideko maldizioa, beste unitatei estatzak kentzen dio, 26 puntu eskuz esku, 124 gutxiago abiaduran eta 160 gutxiago presizioan eta hemen mantikora bat sortzen du, unitate boteretsua da borrokarako. Denborarekin mantikora joango da bizitza galtzen eta batai horretan bakarrik borrokatuko du. Gero, zer daukagu?
objektuak, plaka desotek, ematen du 21 segundotan minari resistentzia 122 gehiago, eta jarriko litzateke 82 liderazgoz, eta hori oso garrantzitsua da. Eta suge mingainaren no izango litzateke hau. Ostoa ez, aiztoa, hor nolabait esateko. Bonifikazio karga handitzen du, eta pozoia du eta etxaiari estatza jaisten dizkio. Vale. Gero dago jefes Lizon Cresta Roja, kenduko dizkiogu objektuak eta hori. Vale, zer gabe, esplendo 30 puntu. Izan ditzak ere beste 3 ibilgailu, kasu honetan animaliak. Lehen ikusi ditugu nirurak, gelidoa, heterodactildoa eta triceratosa. Habilitatea, buscador de adversarios, abiadura gehiago eta gehiago erango du batailan, eta gerlariaren emblema defentsa eta zu eskuko estatak hobetzen dizkiola. Eta objektuak, opalo amuletoa, minari resistentzia 22 puntu gehiago, eta indar pozoitzua. Gero hemen daukagu azike kroak, endeko dizkiogu abiadura. Eta ezer gabe 1200 puntu balio du, jarri dezakegu eriotz maskara urre kolorekoa. Berrogeita 15 minututan bere inguruan eskusezukari 9 puntu kentzen dizkio. Habilitateak magia berreskuratzeko oso garrantzitsua, eta gero beste alde batetik dauka ancestralen eskutu handiena, eta minari resistentzia 144. Berari egiten dio, ingurukoari eta aliatuei 150 metro bere inguruan. Eta objektuak, hori, maskara horretaz aparte, proiektilen defentsa 140, resistentzia majari 125, suaren kontra oso txarra da. Zuzko erasoak ingut diotez minpilo bat, hemen jartzen duen moduan, beldurra ematen du, alentar, ingurukoak moral ematen die, basoetan eskutatu daiteke. Edozein tokitan ondo borrokatu dezake, beste batzuk badiaz uran borrokatzen geldoago mugitzen dire, eta bakasu honetan ez. Gero, egongo da borrokan denbora guztian. Gero ditu itxaren 4 salbazio, supatzen dut. Lehenengo da esplosio bat, 200 metrotan. Esplosioak tropa aliatuei ez die eragin handirik egiten. Min magiko handia egiten du. Esplosio area handi bat. Eta unitate unitate baten kontra oso indartsua da, eta armaduraren kontra oso txarra. Itxaren salbazioa 2, esplosioak ez dio aliatu eminik egiten, emin magiko handia egiten du, eta unitate askoren kontra indartsua da, eta aria eraso handia. Gero beste alde batetik, itxaren 3. salbazioa, besteen berdina, baina armaduren kontra eraginkorra da, eta unitate askoren kontra ere bai.
Eta gero sangre fria, deskontrol gutxiago, eta liderazgoa ematen du eta bere deskontrola galtzen du. Vale. Ziko gara ja unitateekin. Hasiko era kresta gorridun eslizioak, armadura gutxi dauka, liderazgo altua, abiadura handia, eskuz esku nahiko ona da, gainera pozoia sartzen du. Ez dira oso onak defentsan, berazu joan beharko zara hauekin erasoa, koraza penetrazio indar potentea dauka. Eta kargan, bueno, lisoiak dira beraz askorik ere ez, espero. Bale, hemen izendun erregimendua. Korazak zuntzitzen ditu, furia asesina, eraso pozoitxoak eta akuatikoa. Liderazgo oso handia, abiadura handia. Eskuz esku nahiko ondo, pozoia dauka, defentsa, bueno, ez dago txarto, karga ez da bere gautzarik onena, eta penetrazio indarra dauka. Eta oso gutxi badaude eta erabiltzen badu habilitate hau, egongo dira ezin dira hil borrokan dauden bitartean 20 segundotan. Gero ikusi dugu unitateak ja eskuz esku. Legión de Txakua, Esaurio gerlariak, hauek agian hasierako jokoan daude, edo agian izendun erregimenduak berriak dira. Baina, bueno, akorazatu eta eskutatua daude, unitate handien kontra oso eraginkorra, unitate handien kontrako defentsa ondo, eta inguruan unitateren bat diskutatuta badaude, berdin da. Brontzeso eskuta daukate, armadura nahikotxo, liderazgo altua, abiadura handia izateko. Bere eraginkortasuna da defentsan, unitate handien kontra bere bonifikazioak handitzez doaz, horretaz aparte, balen esan dakoa. Vale, manada de caza de salamandras. Lehen ikusi ditugu, armadura handia dauka, liderazgo altua, azkarrak dira, susko arazoa daukate proiektila galtzen dituztenean. Defentsa ez da oso altia, baina bueno, nahiko indar handia daukate, distantzian, bueno, 125 ez dago txarto, baina daude gehiago tiro egiten duten unitateak, susko munizioa dauka eta nahiko min egiten du eta beldurra sortzen du. Hemen, izendun erregimendu unitatea, vale, izkutatu daitezke, etxaila urrutin dagoen bitartean, unitatea hor dago, baina etxailak ez luke ikusiko, ez dira nekatuko, zu bidaltzen baduzu zure armada abiadaru handian, nekatzen dire eta bar, eta hauek horrelakorik ez dute sufrituko. Min gehiago egiten du proiektiletaz, beldurra sortzen du, indar gehiago dauka, defentsa gehiago. Eta hori alde batetik. Cazadores de Colosadón.
vale. Hau ez dugu ikusi, vale. Desgarraktiko jineteak, korazak zuntzen ditu, infanteriaen kontra oso ona da, despliegue lekuan baina aurraro jarri ditzakezu, armadura, bueno, nahikotxe, leasko altua, abiadura handia, esku ondo, defentsan esain ondo, arma indar handia eta unifikazio karga ez dago bat ere gaizki. Gero, proiektili 1,5 resistentzia, beldurra sortzen du, eta furia asesina. Eta hemen, bai, unitate, lehen ikusi duen unitatea. Orduan, hemen, kolosadon eistariak. Korazak zeharkatzen ditu, unitaten kontra oso orainkorra da, aurrez aurre jara daitezke, lehen esan dugun moduan, zure despliegi inguruan baina aurrerago. Abiadura handia, esku ondo, defentsa ez da oso ona egia izateko, era segun basa sartzen eta irtetzen denbora guztian. Eta habilitate hau apoaren amorrua ematen dio ponetazio indar eta armaren indar gehiago. A ver, hartzen dugun. Bueno, deskontrola, primateak dira gutxo gara bera. Bastidon arka esotek, lehen ikusi duguna, armadura pila bat da, beldurra sortzen duak, orasatua, eraso poisoitzuak, liderazgo altia, ez dira oso askarrak, monstruak direlako. Baina, bueno, pizkanaka mina egiteko eraginkorra izan daiteke, armaren indar handia daukate, setio erasoak, beldurra sortzen du. Eta hemen, pozoia sartzen du, ari efektu handia. Salamanda ancestral. Beldurra sortzen du, korazak zuntzitzen ditu eta korasatua da. Oso korasatua. Liderazgoa, liderazgo ertain esan daiteke. Abiadura handia, susko erasoak. Salamandrak baino puntu bat gehiago munizioz dauka, min asko egiten du. Elfoek baino gehiago tiro egiten dut, elfoek egin ezen da 80, arkulariak izateko. Eta min asko egiten du. Eta setietarako primerakoak. Hemen, este godon, pellojo duro. Akorasatua, korazak zeharkatzen ditu, beldurra sortzen du eta eraso pozoitxoak esku ez dago txarto, defentsa, nahikotxo erango dute, min asko egiten du, karga potentea, munizio asko, nahikotxo urbildu arzara, beraz, segurazki egingo dizute segulako fokusa horri, edo agian ez. Depende, eta pozoi mina egiten dugu gainera. Setio erasoa, beldurra sortzen du. Mugitzen den bitartean tiro egin dezake. Rekarga energetikoa hobetzen du. Hemen 1,5 gehiago mineko resistentziari. Eta lineamento hau, magia eraso gutxe egiten ditu eta zuzkoak. Ari efekto normal aurrera mugitzen dela, unitaten kontra, askoren kontraren korra, eta batez ere, armadura duten unitaten kontra. Gero, beste alde batetik, terrenodon unitatea, baina kasu honetan, zuzko bolak botatzen dituzte, infanterien kontra ondo, azkarrak dira, mugitzen bitartean tiro egin
dezakete Fenixaren gauza berdin daukate, zu mugitzen bazara unitate baten gainetik eta markatzen baduzu heriotzak goitik ikusten da non jauziko litzateken, eta baina ere nahikotxo urreatu behar da. Hori gizaki reptilaneo hauekin, vale. Eskride klana eskabenak Etit Cloud jarrekendiko dizkogu habilitate guztiak bestean egin moduan, vale. Ezer gabe 1100 puntu baditu bi berebil, nola baita esateko. Lehenengo esango litzateke kondenazioko picadora de condenaciones, bueno, dena delakoa. Eta gero dauka eriotz gurpila eta kondenazio gurpila dela esan daiteke. Asti bat da, akorasatua dago, nahiko gainera, korazak zuntzitzen ditu, pasatzen ditu eta unitate handien kontra egin kortasun handia dauka. Armadura nahikotxo, liderazgo altua, ez da oso askarra. Eraso magikoak eta suzko erasoak ditu, izatez badauka hor lanzallamas bat. Defentsa nahiko handia, indar minasko egiten du. Munizio gutxi, baina munizio hori nahiko min egiten duela esan daiteke. Horretaz aparte, por patas, euneko amabi gehiago, ies egiteko garaian. Habilitateak, beldurraren usaina, liderazgoaken lau eta eskuz eskuk eramairu. Latoizko orbea, bortizea. Ikusi dut bideo batetan eta nahiko ondo dagoela esan daiteke. Onartu irakurriko dut bakarrik. Magia min gutxi egiten du, unitateen formazioa eragin diesaioke. Aria leku berdian gelditzen da, armaduren kontra ona eta unitate askoren kontra ere oso ona. Eta hemen, rekarga energetikoak eta energia magikoak berreskuratzeko primerakoak. Vale. Bere magia. Disformitate... Tximistak. Min magiko gutxi, ari impacto normala, armaduren kontra handia, eraginkorra, unitate askoren kontra ona eta unitate baten kontra ez da ona. Hurakan disforme, unitatea ezin da mugitu 14 segundotan. Zoro hiltzailo bueno. Eskuz esku gehiago 26, 25% gehiago armen minari eta psikologiak ez dio eraginek egiten. Erretzea, min garrantzitsu egiten du bai magian eta bai zuan. Erasoa da nahiko zabalean. Eta unitate kontra ona da askoren kontra, eta unitate banden kontra txarra, eta ja armadurazkoa du ere txarra. Grietak inbogatzea. Magia min asko egiten du. Ari efektu normal aurrera mugitzen dena, armaduren kontra ona eta unitate askoren kontra ona. Unitate banden kontra ez da ona. Eta hemen, hemen izkutatzen da, flankatzeko egokia uneko 24 arbiadura gehiago, ezin
ezin duzu ikusi, ez da detektatu. Eta objektuak. Ekaitzaren deabrua. Min magiko handi egiten du. Distantzia guztietan ona, armaduren kontra ona, eta gaina perforazio potentea. Vale. Ingeniero brujo. Kenduko disko hauek ere bai. Osea, ez pentsatu eskabenak arrate modukoak direla. Izatez gizakia baina eskarrak direla esan daiteke, eta beste batzu baina eskarrak ere bai. Vale. Polbora. Extra, 10% portzentu gehiago esplosioan. Eta esplosio horiek ematen dio penetrazio indarra. Beldurrarena lehen ikusi dugu. Koete anikilador. Hau ez dut ikusi. Baina entzun dudaren arabera, eta gainera nahiko entzun dion pertsonak ez da gezurretan arituko, izatez. Hau izan, osea, dela, osea, bomba atomiko baten antzekoa. Airean proiektil asko biakatzen dira, hemen egiten duen bai magia zede bai zutaz, distantzia handian oso ona eta unitate askoren kontra ere bai, hau frogatu behar dugu. Hauek ikusi dugu. Vale. Eta hemen A ver. Euneke hamabi proiektiletan eskutuak duten unitateetan. A ver, nola esango nuke, hau. Itxal atrakzio gailua. Eskabenak ere bere gauzak esateko, izatez gizakiak izango izateke gauza gizakiak. Bueno. Eta beste alde batetik disformitate armadura. Mina ondokoei, unitate askoren kontra ona, etxaiak aguantatzeko aukera gehiago, gutxiago. Eta unitate baten kontra oso eroinkorra ez da. Plagaren intxisua, bai, horrelako zer. Astia da, incensario de la plaga, a ver si egiten du. Korazak zuntzitzen ditu, eta bar, habilitatea fuera. Vale, hauek dira uste du gauza berriak. Vale, gauza berriak badaude. Vale, orduan egon daiteke pebetero de plagan dela kampana gritonaren moduka sortzerun puntu batik. Habilitateak sarpullo de la plaga, osea, eske unitate hau ikusten badituzu eta irakurri duten liburuen arabera, osea, ematen dute segulako nazka. Abiadura gutxitzen dute eta resistentzia ere gutxitzen dute. Osea, nekea nabarituko da pilo bat. Magia. Vale, magia hau egiten dena da, magia min magiko normalak edo. Espantzio handia dauka eta gainera malko formakoa. Unitate askoren kontra ona eta unitate noten formazioari erakin dezaioke. Koresen kontra ez da ona. Hemen, posoi magia normala, etxaiari bere estatak 22 segundutan murrizten dizkio.
erligio tentsioa armadura kentzen dio etxaiari. Arratoien urteroko jaia. Jai handia. Vale, hau dira unitatea konbokatzeko magia, gehien esei. Eta astia defendatzeko eraginkorrak da. Eta denboraekin hiltzen doaz. Baina, bueno, plaga, magia min asko egiten du, ari efekto handia eta espantzio handikoa, armaduren kontra ona, unitate askoren kontra ona eta unitate batekaren kontra txarra. Badirudi hau guztiak unitate askoren kontra erenkortasun handia dutela. Eta hemen, beste invokazio magia bat, plagaren monjeak sortzen ditu unitatea flankeatzeko ondo eta denborarekin hilko dira. Ez dira mantenduko. Objektuak, piel baleko kaineriak, edo estoldak, keuneko lau eraso abiadurari eta keuneko 8 bonifikazio kargari. Eta hemen igarlearen harria, euneko 22 gehiago resistentzia minari eta euneko 8 gehiago liderazgoari. Sigakola hau. Vale, armadura 25, liderazgo handia, biadura handia, eraso flamigeroak ditu, defentsa altua, eta kargan ez dira onak. Horretaz aparte, bizitza euneko 50 gutxiago badio hau desagertzen da. Bestele ematen dio gehi 6 liderazgoari, gehi 8 defentsari, eta biadura kentzen dio. Eta hemen, biadura gehiago. Acechantes mortales. Uste dut hauek ere berriak direla. Bai, berriak dira. Dute ez dire ikusten, ikustu daitezke, bombak dituzte. Eta ez dira oso onak proiektilen kontra eta espaden kontra nahiko eraginkorrak dira, baina ja arma magikoen kontra ez dira hainonak, armadura gutxi, liderazgo altua, eraso pozoitxoak, abiadura handia, defentsa zein handia, penetrazio indarra dauka, eta bonifikazio karga, bueno, eskabena izateko ezago txarto. Gero ditu, hori, bomba horiek, egiten duela behirak ezin ikustea. Ez egiten dira ikusezin. Vale. Disformitate sugar gailu unitatea. Min nahiko egiten duen gauzatxoa da. Armadura gutxi, liderazgo ertaina, biadura handia. Proiektu unitatea denez eskuz esku eta defentsa eta arma indar gutxi, karga bonifikazioa ikusten duzuen moduan bi, munizioa, magia eta gainera suskoa, eta eraso pozoitxoak ditu. Eskabenen somatxingun. Penetrazio indar handia daukate, infanteren kontra eraginkorra eta min asko egiten dute. Armaduraz ez dago txarto, liderazgo normala, abiadura handia, defentsa ez dira osonak, baina bere armanen indarrean nahiko potente, munizioa ez dago txarto, ere nahiko urratu barzara zuk txaia mugitzen ez bada,
eske min asko egiten du. Pozoia eta gainera penetrazio indar handia. Missiles, frankotiradoreak. Artilleria ez den, Total War Warhammer guztiko distantziarik luzeenetik tiro egin dezaketen unitatea. Gainera, unitate bakoitza dira bi eskaben. Bat dauka izkutu bat, osea, proiektilen kontra irango duten nahikotxo, baina dut uste plaka zilarrezko eskutua. Defentsa nahiko altua daukat erasoak ez, 300 heltzen da elfo silbanoak 180, eta egiten du penetrazio indarra eta eskutuak suntzitzeko primerakoak. Osea, unitate hau da sekulakoa. Bale, hauek dira merratadora, somatxingun izenduna, penetrazio indarra, infanterien kontra eraginkorra, eta min asko egiten du. Armaduraz ez dago txarto, jesaila baina asko ez ere hobeagoak dira erasoan eta bar. Ez dute distantzia asko tiro egiteko garaia, baina min asko egiten du, eta gainera penetrazio min egiten du, eta pozoia. Nati bubeko tiratzaileak jesailak. Besten estatxak baina apur bat gorago, eskutua suntzitzen ditu. Osea, elitea. Tiro egin dezakezu eta etxaiak ezaitu ikusten. Osea, imaginatu hor jartzen zuzu baso batean, ez? Eta gero agian jartzen duz, osea, baso batean, etxaia badoz zure gana eta sorte baduzu eta ez baduzu dute zure basotik tiro basoa miakatzen, osea, egin dezakezu sekulako mina flankoetatik. Eta gainera tiro egiten dutenean izkutatu dago, osea, hau da ja pasada. Kondenazio gurpila. Akorasatua. Korazak suntzitzen dituen infanteriaren kontra karne pala picadora, hori. Abiadura handia, min asko egiten du eskuz esku, batez ere unitateak alde batetik bestera zergatzeko primerakoak, nahiko min egiten du eta unifikazio karga altua. Horretaz aparte, defentsarik onena, gehilau, armadurari jartzea 124. Zip, zip, ikiten zap, zap. Ninformitate kainoia. Min magikoa egiten du, munizio magikoak, 430 distantzia. Eta horretaz aparte, penetrazio indarra. Handien kontra bonifikazioa. Eta zap gehi 10 rekarga habilitateari. Eta hemen kondenazio gurpila, akorasatua, korazak suntzen ditu, infanteren kontra ona eta armadurak suntzen ditu.
Ba, elite, atoren joango bar unitateak ba, ikustera pur bat, nolakoak diren eta bar. Oikoa denez ez dugu ataila jokatuko, baina agian bideotzen bat garbatu dezaket, batez lagun batentzat, eskaben sale amorratua delako. Apur bat flipa desan. Baina, bueno. Gero beste gauza bat da, ba, habilitateak eta joango gara unitateak ikustera. Besterik gabe, oza, gero izan dezake bere erioz gurpil eta bar. Baina, bueno. A ver, venga, mutiko. Mugitu apurtxo bat. Gero esan daiteke eskabenak lore eta begiratzen baduzu oso arrazen interesgarriak direla. Eta gero, badaude eskabenak, eta gero dago zankuol, baina hori beste gauza bat da. A ver, kargatu behingoagatik. Genuen ikusi dugu, baina eskabenak ez. Vale. Wisenburgo. Nengo dugu zerrez. Jarriko dugu gure armada, zuzenean. Hemen. Joango gara unitateak ikusten. Disfornitate kainoi elite dunak. Osea, dute katapultal bat eta gainan jarri diote steampunk antzeko habilitatea. Steampunk antzeko teknologia eta erabiltzen dute. Vale. Hemen Itit Clau hemen ikusten. Ba, nahiko ondo dago, armadura handia dauka, dirudi mamu harrapari bat. Hemen bere arratoia. Eta esan dut eskin polita dela, vale. Hau izango da Ingeniero Brujo. Hauek dira máquinas de matar. Osea, hor daukate bere bonbona hori, badirudi bonbona hori iriti egiten baduzu ingo dutela mila satitan. Estanda, osea, dira pasada, ikusi nolako gauzak dituzten. Osea, hor alabarda bat, bere betaurrekoekin eta plagaren monjea. Ikusten duzuen moduan dituzte besoak eta ampoiez beteta eta bar. Eta oso arriskutsuak dira. Hemen gerrezte klan eskutuekin hor hemen bere espata zuzko espatekin eta bar eta eskabenen marka eta ikusten duzuen moduan nahiko txo dira. Hemen acechantes mortales. Hauek gehiago dirudite ezin klanekoak, horiek direlako hiltzaileak, bai, eskabenak hiltzaile asko dituzte. Ninja antzekoak hor bere bi dagekin eta beltzez, oso lortuak direla esan daiteke eta bere begiak hor beltzak, Gotek eta Felixen gauza nahiko txegin dituzte. Disformitate unitate. Hau trailean agertzen da. Osea, eta unitatea egiten duzte sorgin harriarekin sekulako.
gauzak eta, bueno, potentea da. Oso potentea. Hemen, somatxingun. Osea, Resident Evileko Clairek izango balu hau, Mr. X joaten da pikutara berehala. Osea, eskaberen teknologia da sekulakoa. Benetan, osea, pasada bat. A ver. Jesailak. Jesail esan dizuen moduan. Unita bakoitza dira bi. Bat, eskutuak ikusi hemen nolako rifleak dituzten. Eske begiratu nolako rifleak. Eta hori gainera mai jokoan ziren, osea, besti, osea, hauek unitatea zuntzitu litzakete oso erraz, osea, buah. Gero ateako ditut padre bat argazki eta bat, somatxingun eliteko unitateak. A ver, hau zer da. Osea, ez Widowmaker, ez er, hau. Osea, hemen dirudi duela mida laser bat. Eta gainera orain, elfak ez ditu ikusten. Eta hemen, zer daukagu. Kondenazio gurpillak eta hor, bada, belarra mosteko oso politak. Eta hemen berdina, baina elitea. Vale. Hemen. Pterodáctilo eta pterodáctilo. What? A ver, hau zer da. Vale, hau esan daiteke gogatzen pile bat Jurassic World. Bueno, agen esarete bideoaren momentu honetarek iritsiko, baina, bueno, eltzen basarete. Hauek dira pterodáctilo tiranosaurioak, oiek. Osea, flipanteak. Osea, hau dira oso flipanteak. Osea, flipatxe. Baina zentzu honean, hemen lehen ikusitugun salamandrak, hemen kresta gorridun eslizoiak, hemen salamandra bat besteak baino handiagoa dena. Oso politak denak, hemen elite salamandrak, beste nivel bat dela ikus daiteke. Hemen estegodon peio joduro jainkoen motorrarekin. Hemen jefe lizon kresta roja, lehen ikusi dugun sikitez tegen jajuin. Hemen daukazu bestea, hemen nodoreak susko bolekin, hemen zintzuk dira hauek. Soteko kohortea, elitea. Hemen bastilodon arka esotek, lehen ikusi dugunak bataian. Saurio gerlariak. Osea, animali hauek. Bueno, eta horkoak eta bar. Gai izateko armak egitea hori da sekulakoa. Osea, iruditzen zaizkit superpolitak, osea, Godzilla. Osea, horiek dira Godzillak. Hemen bat tiranosaurio galari horiek. Hemen cacique kroak. Bere estralurtar lekuan. Gaine 6 kilo begiak ikusten, bere eserlekua eta hori primerakoa da. Eta bueno lagunok, hau izan da unitate berrien erakusketa. Espero dut gustako zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur!